Bilabonara joango gara, Gipuzkoara, bertatik oinkari dantza taldea, 1975 urtean sortutako dantza taldea. Hor diktadura bukatu eta berehala sortu zen oinkari. Hasiera batean, dantza tradizionala eta jorratzen zituzten. Gaur egun, denetarik, bestelako proiektu berriak, ikuskizun berriak, adibidez, ekarri ditudan, bi hauek. DVD-ak eta dana kaleratu dituzte. Itsasoaren emazteak, Aridu, kristolako dantza taldea eta Bilabona inguruan kristolako lana egiten dutenak. Beraz, guazen Eneko Arteaga ezagutzera, berarekin indugu itzordua, aurrera gaurko kalejira. Apazue! Bilabonan gaude, Eneko Arteaga oinkari dantza taldeko zuzendaria. Noiz hasi zen oinkari? Oinkari dantza taldea 1975 urtean sortu zen. Printzipioz gaur egungo hainbat dantzarin gurasoek sortu zuten, esan dezakegu ja bigarren belaunaldi batean dantzan aritu dela, urteen poderioz, oain talde indartsu badakau zorionez, eta hemen gabiltza atzea eta aurra. Eta gaur egun zenbat dantzari ditu oinkarik? Gutxi gora bera 250 dantzari ditu, baina gure ikastaruak 3 urtetatik hasten dira, eta helduen taldea, azken adin nagusienekok edukitzazke 75 urte, lasai asko. Hasi, nola hasi zen oinkari? Zenbat dantzarikin? Hasi nik uste behai entzun da 20 dantzari ziela, behai kontatze dute nola hasieran ez zuten ez erropik, ez zuten ezer, gaupasak egiten zituztela, erropa josten, garai hartan justu Franco hiltzan egun berdinean de sortu zen oinkari, lehen bilera zuten lotuta egun hortan, kasualidade gutxia izan zela, eta orduan, garaiaek gaur egungoekin konparatuta gogorra bazien ez, ilusio handiakin, eta behai entzun da askotan olioipurdia sortzen zizu bai. 20 dantzari hasiera batean oinkarin, eta ze motatako dantzak edo jorratzen zenituzten orduan? Hor, rekuperatu ditugu artxiboako argazki batzuk eta hola, eta gehien bat hemen inguruko herri txikietan egiten zituzten emanaldiak, gaur egun ikusteztian bezala, plazan, lau baila artean, edo, Eta ordutik ona nola aldatu da oinkari? Gaur egun dantza tradizional lantzen ditugu, ikastaroetan behin 14 urte arte garrantzi handia da eta asko sartzen dizkigu ikastaroetan, baina gero ja dantza garaikidea lantzen hasten geha, momentu honetan Eneko Gilekin ari geha lanian, eta gure ikuskizunetan de hoi pixkat islatzen saiatzea. Momentu honetan zehazki ez dakit esaten, baina eukiko ditugu 6 bat emanaldi aktibo. Eta zu gaur egun, Eneko Arteaga zuzendaria da, oinkari dantza taldekoa, baina garai batean dantzaria ere izango zinen hemen, ez? Bai, ni 13-14 bat urtekin dantzari bezala sartu nintzen hemen. Eta dantzan gitxi gora bera zenbat urte eman zenituen edo jarraitzen duzu dantzan? Ez, dantzan ez naiz haitzen, lesio batzuk izan dituen eta utzi barri izan duen, baina kalkulatzen dut más o menos 25 bat urte haituko nintzela dantzan. Eta etorkizunera begira, nola ikusten duzu dantzaren etorkizuna edo oinkari dantza taldearen etorkizuna? Oinkarien etorkizuna momentuz ona da, egia da, dantza talde guztietan bezala mutil eskasia daukaula, baina era berean, egia ere bai, ditun mutilio hiri zuko ondiatatzen nahi gela, ze momentu honetan oso dantzari onak ditugu. Eta etorkizuna, momentu honetan buru belarri sartuta proiektu berri baten, dantza tradizionalera egin nahi dugu, atzera begiratu bat egin nahi dugu, eta momentu honetan ikuskizun garai batean, nire gaztedeun bako ikuskizun antzeko bat prestatu nahian gabiltza, Buztailak 2an estrenatuko dugu, Lizartzan. Eneko eskerrik asko, zuon lokala erakustearren, oinkari nolakoa den esatearren, eta placer bat izan da zurekin itzordua behitea, eskerrik asko. Bai, zoi. Dio zu.
Dantza tradizionala, dantza garaikidea, denetarik egin behar da, beti ere mantenduz gure tradizioa. Eta oinkarik hori primeran egiten du, baina bestelako proposamen berriak ere gure gana ekartzen ditu, eta horren adibide orain ikusiko dugun pieza. Aurrera! Maidazu bizia zugeroaren sari lurretikan jaio eta lurrera behar jaitsi ene begiak paisajez aseak eta horri gorpuzaren usteldura hazien sustagari hazien sustagari. Besoak eta begi lur beltzaren promes eder usta hainitzen doari usta hainitzen doari. Ikusi duzue, tradizioa eta garaikidea dena uztartzen du oinkarik pieza honetan, eta benetan plazer bat izan zen oinkari bizitatzea, Villabona bizitatzea eta Villabonako plaza dantzaz betetzea. Aurrera oinkari!